Osasun ituna aurrera doa eta agerian gorpuzten da dokumentuan nahiko adostua izatea espero du asteazken honetan ez bada hurrengo egunetan. Erasotzailearen kontrako salaketa ez jartzea erabakitzen duten indarkeria matxistaren biktimak ere babestu egin behar direla uste du Iñaki Subijana, Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiaren presidenteak, baita biktimak babes horri uko egiten dion kasuetan ere. Adierazi duenez, indarkeria matxistaren biktimen babes publikoa bermatu behar da, baita babes hori eskatzen ez duten emakumeen kasuetan ere. Ahalegin bat egin behar dela adierazi du. Nazioartean, Hego Korean giroa erabat nahastu da. Jeol herrialde horretako presidenteak gerra legea ezarri zuen atzo posizioari matxinada bat prestatzen aritzea egotzita. Atzera egin behar izan zuen berehala ordea parlamentuaren eskariak eta kaleko presioak behartuta. Arratsaldeon deizuela, EH Bilduko ordezkariek azken egunetan adierazitakoa berretsi du gaur Eusko Jaurlaritzak 2025erako aurrekontu proiektuaren inguruko negoziazioetan etxebizitzaren egoerari eman beharreko erantzunak urruntzen ditu akordiotik gobernua eta koalizio sobiranista. Alde nabarmena dago bi ereduen artean, Imanol Pradales lehendakariak azaldu duenez, Ark eta Denis Itxaso etxebizitza sailburuak koalizioaren gain jarri nahi izan dute haustura baten zama. Itxasoren ustez, inkoherentzia handiak baitaute egindako proposamenetan. Lehendakariak esan du beraldetik EH Bildu aurrekontuetan bustitzen ez bada mesfidantza nagusituko dela herri akordio garrantzitsuagoei heltzeko. Garaian, lehendakariaren esanetan EH Bilduri dagokio erabaki bat hartzea eta ikusiko da noraino bustitzeko gai diren. Zehazki Onda Baska irratikatean egindako elkarrezketa batean argudiatu du EH Bildu negoziazio maitik altxatzeak iradokiko liokeela koalizioak itxurak egiten dituela ondoren konfrontazio jarrera bat hartzeko. Vamos a conseguir responder a los desafíos. Osasun ituna nabarmen ari da gorpuzten eta indartzen, baiko horrekin dio Alberto Martínez Eusko Jaurlaritzako osasun sailburuak osasun ituna adosteko laugarren bilerari gaur Bilboko Euskalduna Jauregian. Unibertsaltasuna, elkartasuna eta ekitatea. Horiek dira osasun itunaren dokumentu berriaren 3 oinarriak. Euskal Autonomia Erkidegoko osasun itunaren mailak laugarren bilera egin du asteazken honetan Bilboko Euskalduna Jauregian. Osakidetza ardaztuko duten printzipioak zeintzuk izan behar diren eztabaidatzen ari dira Jaurlaritza eta eragile politiko, sindikal eta sozialak. Osasun ituna adosteko bileran, baikor azaldu da Alberto Martínez Eusko Jaurlaritzako osasun sailburua. Adierazi duenez, osasun ituna nabarmen ari da gorpuzten eta indartzen. Urriaren 30ean itxi zuten lehen fasea, diagnostikoa adostearena. Asteazken honetako lan saioan, osasun sistemaren aurrera begirako oinarrizko printzipioen gaineko akordioa iztea zen helburua, baina ez dute itunik erdietzi. Eragileek landu duten proposamena azken hilabeteetan egindako hausnarketa eta ekarpenak jasotzen ditu besteak beste. Batzarraren amaieran Alberto Martínez Eusko Jaurlaritzako osasun sailburuak adierazi du lan saioa oso aberazgarria izan dela eta denbora faltari egotzi dio akordiorik ez iztea. Jakinarazi duenez, hurrengo egunetan eragileek beren organoetan zehatzago aztertu eta kontrastatuko dute dokumentua. Sailburuak halaber eragile sozial, politiko eta sanitarioen implikazio eta parte hartze aktiboa eskertu ditu. Beren hitzetan, etorkizuneko osasun sistemaren balioen eta printzipioen bertsio evoluzionatu eta aurreratua aurkeztu da batzarrean. Parte hartu duten eragileen artean, Jon Hernández Sumarren legebiltzarkidea izan da lehenengoa iritzia ematen. Oso kritiko agertu da aurkeztu den dokumentuarekin eta adierazi du osasun sistemak izan behar lukeen eredutik oso urruti dagoela. Bere ustez, osakidetza enpresa baten antzera tratatzen da, jasangarritasuna eta produktibitatea lehen etxita. Ohartarazi du hainbat marra gorri gaindia ezinak direla Sumarrentzat eta erantzi du aldaketarik ez badago ez dutela akordioa onartuko. Erabateko doakotasuna eta privatizazioa ekiditeko neurriak azpimarratu ditu. Urtarrilaren 29erako izango da osasun ituneko mahaiaren 5. bilera. Etorkizuneko osasun sistemaren printzipioak adostu eta estrategiaren faseari hasiera ematea da helburua. Aurreko bileretan bezala osasun publikoaren aldeko herri plataformak deituta, protesta elkarretaratzea egin dute bilera zidenean.
Indarkeria matxistaren biktimen babesa handitzaren alde egin du gaur Iñaki Subijana Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiko presidenteak. Haren ustez, babes publikoa bermatu egin behar zaie bortxa matxista pairatuta ere erasotzailea salatzeari uko egiten dioten emakumei eta baita salaketa kentzea erabakitzen duten andrei ere. Atzo Euskararen nazioarteko eguna ez ezik Nafarroaren egunero ospatu zen. Hori dela eta burujabetza eta identitatea aldarrikatu dena izan zituen Foru Elkartuk. Asteartean, Nafarroaren eta Euskararen egunean, abenduaren 3an, hizkuntza eta identitatea ahantzian geraz dadin, Foro Elkartuk Nafarroako subiranotasun politikorako topagune eta eztabaidagune plural bezala izendatzen den organismoak elkarretaratzea antolatu zuen Iruñeko Sarasate pasalekuan. Bertan, dozenaka lagunen aurrean, foruei egindako monumentuan Nafar banderek izan zuten protagonismoa. Azken 25 urteotan, Orreaga Fundazioak antolatu ohi du ekitaldia. Baina aurten adierazi duenez, erreleboa emateko beharran izan da antolaketa aurrera emateko giza baliabiderik ez zuelako. Festa eta memoriarako eguna izan zen arren, aldarrikapenentzat ere lekua utzi zuen Foru Elkartuk. Ozen adierazi zutenez, Nafar soberania defendatzen dute, hizkuntza eta herrialdearen defentsa sutsuarekin. Izan ere, Foro Elkartuk, informazio saioak eta eztabaidaguneak antolatzen ditu Nafar historiaren inguruan. Lorafnaren inguruan, euskal mitologia, euskararen bilakaera eta bar. Informazio eta eztabaidarako gune hauek presentzialki naiz sare sozialetan aurki daitezke, edonoren eskura. Erakundearen mezuaren ondoren, kantuaren eta dantzaren momentua iritsi zen. Gerturatutako lagunek euskal kantuen melodiaz, dantzaz eta irrintziez bete zuten Sarasate etorbidea. Zer izkutatzen duen ez didanean ikusten uzten. Euskararen nazioarteko eguna dela eta ekitaldia ospatu zuen Eusko Jaurlaritzak atzo arratsaldean Bilbon. Bertan, Imanol Pradales lehendakariak ekintzaile eta Bolondresek euskararen biziberritzen izandako papera aintzatetsi nahi izan zuen eta etorkizunerako bidea batera egiteko deialdia luzatu zuen. Zubiak behar ditu euskarak, zubi berriak, eraskotako zubiak, gozameneko zubiak, baita emozionalak ere. Euskarak guztion mugimendua behar du. Guztiona delako euskara, euskaldunena, euskaldu izango direnena, eta baita ez direnena ere. Komunitate sendo, bizi eta kohesionatu bat dugu helburu. Guk euskaraz, zuek, eurek, denok, zergaitik ez. Ipar Euskal Herrian aske utzi dituzte Gorka Torre eta Intza Gurrutxaga ekintzaileak atzo Baionan egin zuten protestaren ostean. Izan ere, Gurrutxaga eta Torrek Euskal Herrian euskaraz taldeko kide direnak Justizia Jauregiaren sarrerako goialdean ezarri eta euskararen aldeko pintada egin zuten atzo.
Eusko Jaurlaritzak adin txikiko migratzaileak artatzeko plan integrala sortzea eskatu dio Espainiako gobernuari. Atzo Madrilen Espainiako Gazteria eta Haurren Ministerioarekin izandako bileraren ostean, Sánchezen gobernuak haurretan nerabe horien banaketa soilik jarri duela mahai gainean adierazi zuen Nerea Melgosa Ongizate Gazteria eta Erronka Demografiko sailburuak. Eusko Jaurlaritza beste behin kritiko agertu da adingabeen planaz Espainiako gobernuarekin. Eusko Jaurlaritzak eta 3 lurralde historikoetako foru aldundiek familia referenterik gabeko adingaben banaketa orekatua eskatu dute autonomia erkidegoen artean, haurren eta neraben konferentzia sektorialean. Hauei arreta hobea eskaintzeko aukera izateko babesik gabeko kolektiboa baitira. Konferentzia horretan Kanariar uharteetatik, Zeutatik eta Melillatik kanpo dauden adingaben banaketa jorratu da. Nerea Melgosa sailburuak esan du mahai gainean jarri zaien migrazio politika bakarra neska mutil horien banaketa delako, eta ez dagoela beste ezer. Esaten nuen bezala, oraintxe bertan bukatu dugu kontingentzaren planaren puntua, guretzako izugarria izan da kontingentzia planaren atzean zer zegoen entzutea, batik bat guk entzun duguna da bakarrik repartoaren hitza, eta ez dugu ikusi nola zegoen memoria ekonomikoa, nola zegoen ere baliabidea, zertarako den reparto hori, eta horretarako triste jarri gara, eta ikusi dugu hori ez da gure politika, eta guk eskatzen genuen politika migratoria. Konferentzian telematikoki parte hartu ondoren Melgosak azaldu du Imanol Pradalesen gobernuak kontingentzia plana hitz egiten duenean bat aipatzen duela memoria ekonomiko errealista batekin. Neska mutil horiek gizarteratzeko eta batez ere ministerioak autonomia erkidegoei harrera egiteko jardueren plangintzarekin. Horregiazko kontingentzia plan bat egiteko eskatu dio sailburuak Espainiako gobernuari. Horregatik berriro eskatu diogu estatuari kontingentzia plan bat egitea, baina egiazko plan bat egitea gure oinarriarekin, baliabideekin, gizabaliadekin eta baliabide ekonomikoarekin. Ordua da eta niretzako izugarria da 5 hilabete eta gero puntu berberan egotea. Era berean Jaurlaritzak eskatu du iparraldeko mugatzat hartzea eta igaro bidan dauden pertsonak kalitatez hartatzeko baliabideetara zuzendutako diru zuzkidura handitzea. Nazioartean tentsioa nagusi azken orduetan Hegokorean, izan ere estatu kolpe bat egin izana leporatu diote indarrean dagoen Yoon Suk-yeol presidenteari lege martziala alde batez ezartzea erabaki ostean. Parlamentuak egoera baztertu ostean oposizioak zentsura mozioa aurkeztuko duela baieztatu du. Euskararen eguna izan zen atzokoa eta egunarekin batera euskara eta euskaldiztun komunitatea larrialdi linguistikoan gaudela. Adierazteaz gain larrialditik indarraldira egiteko deia luzatu zuen Euskalgintza Kontseiluak. Idur Eskisabel Euskalgintza Kontseiluko idazkari nagusiarekin izan da Maika. Adi. Euskararen nazioarteko egunean egin dugu hitzordua Idurre Eskisabelekin. 2 urte daramatza Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusi eta berarekin euskararen egoeraz mintzatu gara. Urtebete igaro da Euskalgintzaren Kontseiluak deituta euskararen aurkako oldarraldia salatzeko Bilboko kaleak bete zituztela. Euskalgintzak
indar erakustaldia egin zuen egun horretan. Egun hori oso garrantzitsua zen, hain zuzen ere garbi daukagulako oldarraldi handi bat ari garela bizitzen euskararen normalizazioaren aurka, ezta? Eta horren forma gorena momentu honetan Euskal Herriko parte batean, zehazki autonomia erkidegoan eta Nafarroako parte batean, oldarraldi judiziala da. Orduan guretzako oso garrantzitsua zen egun hori adierazi nahi genulako adostasun sozial handi baten kontrako oldarra bildi bat dela gainera. Eta, bueno, egun indartsua izan zen, alde batetik hasi ginelako itxaropen handiarekin, baina galdera handiekin baita ere, ez, gure ikuspegiak, ez, guk ikusten genuen adostasun hori benetan islatuko ote zen Bilboko kaleetan, eta bukatu genuen poz eta unkidura handiz, ikusi genuelako baietz adostasun sozial hori oso handia dela, gainera badagoela esateko gogoa daukala eta indar horrekin bukatu genuen eguna. Eta bereziki aurrera begira lanean jarraitzeko bultzada eta konpromiso handi batekin. Ez nuke esango manifestazioa bera mugarri bat izan denik, ez dut uste dagoenik aurreko bat eta ondorengo bat manifestazioak ezartzen duena. Zer izan zen berezia azaroaren lauan? Nolabait aurreko kezka horri, hainbat faktore soziolinguistiko deskriba genitzake, euskararen estatusaren egoeraren auzia bera erantz geniezaioke, baina nolabait lehen aipatu dudan oldarraldi bat gertatu dela azken urteetan, bereziki oldarraldi juridikoa izan dena autonomia erkidegoan eta Nafarroan, baina oinarrian baita ere badaukana oldarraldi diskurtsibo bat, politiko bat eta mediatiko bat, ezta? Eta horrek lehengoeten edo motelaldi edo geratze edo kezka horri beste handi bat erantzi zion. Orduan ez nuke esango aurreko bat eta ondorengo bat dagoenik, baina behar bada bai manifestazio horrek ezarri zuela mugarri bat berriro ere euskaltzaletasunaren artean batetik, baina bestetik hizkuntz berdintasunaren alde dagoen jendearen artean, esateko adostasuna hor dagoela, asko garela eta batzuetan, ez, hori elkarrekin gauzatzea, gorpuzteak eta ikusteak, arnasa eta begirada berriak ematen dizkigula, ezta? Oldarraldiari berari dagokionez, esate baterako oldarraldi judizialari, bai ekarri du kontzientzia hartze bat, ekarri du esate baterako herrietan aktibatzea halako epaiak eta gertatzen direnean, tokian tokiko erreakzioak, manifestazioaren biharamunean kontseilutik protokolo bat proposatu genuen eta aktibatu da eta erantzun da eta horrek sortzen du, ez, giro bat euskaltzaletasunaren eta euskararen normalizazioaren alde, baina bestetik oldarraldiak oso indartsu segitzen du, ezta. Orduan tentsio horretan gaude eta tentsio horretatik ateratzeko bokazioz eta nolabait irtenbidea euskararen normalizazio eta biziberritzera eramateko gogoz. Euskararen normalizazio eta biziberritze prozesuaren azken hamarkadetako susperraldia moteldu denaren zantzuak agerikoak dira azken urteetan eta horren aurrean Euskalgintzaren Kontseiluak adierazi du euskara eta euskaliztunen komunitatea larrialdi linguistikoan dagoela. Lehen da Europako hizkuntz berdintasunaren aldeko sarea, urteko batzarra hemen egin du, Europako 80 elkarte eta hango ordezkariak izan ditugu hementxe, eta han onartu zen ebazpenetako bat, kontseiluak aurkeztutakoa horixe izan zen, ezta? Adieraztea euskara larrialdi linguistikoan dagoela, euskaliztun komunitatea hizkuntza larrialdian dagoela. Pixka bat kontseiluan eta kontseilua osatzen dugun eragileen artean gogoeta zen egoera honek izendapen komun bat behar duela, diagnostiko komun bat, hain zuzen ere gauzak ondo izendatzetik, diagnostiko onak egitetik abiatzen delako gero irtenbidea jartzea ere.
Larrialdi linguistikoan gaudela esatea asko kostatu zaigu. Asko kostatu zaigu, nahiz eta hartzen badugun azken inkesta soziolinguistikoa, horra agertzen diren datu eta joera askok horixe erakusten diguten. Edo estatusari begira jartzen bagara, oraindik ere Euskal Herriko zati handienean euskara ez da ofiziala, ez dauka nor izatearen gutxieneko aitortzarik. Edo etorkizunera begira jartzen bagara, globalizazio testu inguru honetan erronkak ikaragarriak dira, ezta? Orduan, larrialdian gaudela esateko elementu asko dauzkagu, diodan bezala diagnostiko zuzen bat egitea ezinbestekoa iruditzen zaigu irtenbide egoki bat bilatzen hasteko, baina ez dugu nahi larrialdian geratu. Ez dugu esaten larrialdian gaudenik gustatzen zaigulako, aitzitik ez genuke nahi inola ere larrialdi hau adierazi inoiz, baina esaten dugu, uste dugulako lehendabiziko urratsa dela larrialdiari berari buelta emateko. Nolabait, lehentasunezko, urgentziazko neurriak hartzen hasteko beste noranzko baten jarriko gaituztenak. Eta horregatik, Euskararen egunaren harira plazaratu dugun adierazpenaren leloa eta hemendik aurrera erabili eta zabaldu nahi dugun mezua horixe da. Larrialdian gaudela, baina larrialditik irtetzeko garaiz gaudela. Larrialditik indarraldirako bidea egiten hasteko gonbidapena da egin nahi duguna eta mahai gainean jarri nahi dugun eskaintza. Ikusten dugun gauzetako bat da Euskararen erabilera soziala ahula dela. Gu jarri nahi dugu begia hori zergatik gertatzen den, eta uste dugu hor egiturazko arazo batzuk daudela. Esate baterako, Iñaki Jurrebaso soziolinguistaren tesiak, azken boladan hain gora aipatua izan denak, oso ondo deskribatzen du hori guztia demolinguistikari lotuta, ez? Bere ondorioa da, Euskal Herri osoa aintzate harturik Euskara zerdaretan baino errazago aritzen garenok 8% baino ez garela. Eta aldiz, erabilera 17% pasatxokoa. Beraz, aukera dugun ia guztietan, erosotasun gutxieneko ematen zaigun guztietan erabili egiten dugula Euskara. Beraz, bestelako arazo batzuk ikusten ditugu egiturazkoak, hau da, ezagutza arin horretatik sakonago edo euskararen benetako jabetza izatera pasatzerako arazo edo ezintasuna, ezta? Hau da, egiturazko arazoak daude erabilera apal horren oinarrian, eta hoiei egin nahi diegu azpimarra, eta dei egin nahi dugu hoiek zuzentzeko politika publiko sendoak behar direla. Historian zehar hainbatetan egonda euskarakin kalarrian, eta aspaldi egin bezala, egoera irautzeko esperantza egon badago oraindik. Bai, ez da aurreneko aldia Euskaldunon komunitateak geure burua kinka honetan ikusten duguna, ezta? Esate baterako aurreneko Euskararen egun hartara bagoaz, duela 75 urteko egun hartara, garai hartako adierazpena hasten zen, esanez, erik gaizki dago Euskara ilurren ez esatearren, ezta? Holako deskripzio ia apokaliptiko batetik. Baina, Euskaldunon eta euskaltzaleen komunitateak asmatu zuen egoera hartan, susperraldi bat osatzen, Euskara noranaiko egiten eta 21. mende honen 2. hamarkadaraino bizirik ekartzen. Horregatik sinetsita gaude, ez dela hau egiten dugun lehen aldia, eta garaiz gaudela, pres gaudela, benetako neurriak hartuz gero, benetan indartsu arituz gero, ez beste 75, baizik eta beste bizitza luze oparo bat emateko Euskarari eta Euskaldunon komunitateari. Egoera horren aurrean, denon lana da indarraldi horretan indarre egitea. Gure esku gauza asko dauzkagu egiteko. Esate baterako, momentu honetan gu egiten ari garena, elkarrekin euskaraz egin. Eta euskaraz egin, euskaraz egitea erraztu bestei, ezta? Euskal kultur unibertsoan murgildu, hizkuntza eskubideak zapaltzen dizkigutenean euskararen telefonora edo behatokira jo,
Bueno, egunerokoan euskaraz gure lan eremuetan euskara edadadin saiatu, bueno, norbanakon esku egiteko asko daude, baina egia da honek guztiak eskatzen duela baita arnaz kolektibo bat, ez? Taldean izango garela, komunitatean izango garela. Eta alde horretatik ere badauzkagu egitekoak, esate baterako, eta lehen aipatzen duenaren uberan, ez da, laizter hasiko da Durangoko azoka, eta hor kultur ekosistema oso bat elikatzeko aukera daukagu beste askorekin batera, edo Durangoko azokako testuinguruan bertan, abenduaren 7an Euskal Herrian euskarazek antolatutako manifestazioa dago. Hor ere badago atxikimendu bat azaltzeko aukera. Euskaraldia dator udaberrian, hor ere izango dugu elkarrekin eta komunitatean eragiteko aukera. Eta bai, datorren abendurako kontseiluak nahi du mobilizazio sozial erraldoi bat aurrera eraman, nolabait larrialditik indarraldirako bide hori markatzeko, uste dugulako garrantzitsua dela. Norbanako on ekimena, baina norbanako ok elkarren babesean komunitatean jostea eta aritzea. Eta edabideok ere badugu afera honetan zereginik. Ohartzea eta nolabait eragile politikoei eskatzen diegun gauza bera, ez? Nik uste eskatuko nizuekela edabidei. Ulertzea larrialdi linguistikoa diogunean ari garela esaten lehen mailako auzi politiko batez ari garela, ezta? Eta normalean edabideen egitekoa izaten da, guztien interesekoak diren gaiak, ahalik eta ondoen tratatu, interes orokorreko ondorioak izan ditzaten. Halakoxe seriotasunez eta halakoxe oihartzunez jorratzea gai hau uste dutela edabidek egin dezakezuen ekarpena eta euskaraz jakina. Onaino kontatzeko genuena, euskarazko informazio gehiagorako gure atari digitala duzu eskuragai. Laster arte. Ditut kalean erantzuten dizut zerako mina maioa